Kristo zure semeak bere ogola gugatik isuriz sortu zuen Pasko misterioa, gogoan izan zure bihotzona eta agertu zure errukia, sartu egizkizu zure seme alabak eta zaindu beti Jesu Kristo gure jauen bitartez. Isaías profetaren egokiak. Ara, nire zerbitzaria aurrera aterako da, handia egingo da, eta goratuak izango. Asko hartaz ikaraturik gelditu baziren ere, hartaren egon zuen giza itxura badu, eta gizona zenik ere ez baitzuen irudi. Gero, argiturik geldituko dira herri asko, eta erregeak haren aurrean hitzik gabe geldituko dira. Egundaino esan ez zena ikustean eta entzun ez zena begiratzean, nor sinistu du guk esandakoa? Nori agertu zaio jaunaren besoa? Kimoa bezala hasi zen harren aurrean, zuztarra lurre horren bezala. Ederrik eta giza antzi gabe ikusi genuen, eta itxura atseginik gabe. Barregarri eta gizonetan azkeneko. Oinazen gizon egina, nekeen berri dakiena. Ez ikusi egiten zaienetakoa, gaitzetxia eta baztertua. Gure nekeak hartu zituen are eta gure minak eraman. Lepradun bezala geneukan. Jangoikoak joa eta lotxarazia. Gure pekatuetatik aldetik alde zulatua. Gure gaiztakenetatik txikitua. Arren gainera erori zen. Guri pekea ematen digun zigorra, haren zauriak sendatu gaituzte. Gu denok argi gartua ginen, bakoitzan bere bidetik. Eta jaunak haren gainean ezan zituen gu guztion txarkeria. Gaizki zerabikiten, baina bera makurtu egin zen, eta ez zuen hauerik ireki. Aratek ira, daraman arkurnuega bezala, hilen moztaileen aurrean ardia bezala isilik egon zen, ahorik iriki gabe. Zuzen gabe auzitan galdu zuten. Nork hartu zuen aintzakotzat haren etorkizuna? Biziduren lurretik kendu egin zituen, nire herriaren pekatuetatik hil zuten. Gaizkilien artean lur eman zioten, eta pekatuarekin haren hilobia, naiz eta berak bidegabekeriarik ez egin, eta haren ahotik gezurrik ez jautu. Jaunak nekeetan lehertu nahi izan nuen. Bere bizia ordain eman badu, izango du ondorengo mugari. Luzatuko zaio eguna, beteko du jaunak nahiaren bitartez. Bere oinazen sari ikusiko du argia eta haseko da. Jasan duenaren bidez nire zerbitzariak zuzentasuna emango dio askori, haien urtsegiteak bere gainatuz. Horregatik, jendetzat emango dizkiot nik bere parte. Giza taldeak izango dute agarrakin. Heriotzara eman baitzuen bere burua, eta pekaturik
Jesus, Jakoibaren semea, dugu zeruetan sartu zen apaiz nagusi handia. Eutsi dezaiogun, beraz, sinismen aitormenari. Gure apaiz nagusia ez baita gure abulegia zerruti ez errekeen norbait, baizik gure antzera gauza guztietan aztertua, baina pekaturik gabe. Goazen beraz, uste osoz, graziaren aurkira. Errukia iritsi eta behar orduko laguntza eman digun mesedea aurki dezagun. Kristo, haragizko bere bizialdian, heriotzatik gorde dezakeneari, deada laukia eta negarrez, otoitz eta eskaria egin zizkion, eta bere begirneagatik entzun egin zitzaien. Eta semea izanik ere, bere neke artean ikasi zuen esandako izaten, eta bere betera iritsiri, haren esaneko direnentzat betiko salbamen iturri egin zen. Jaunak esanak, Jaunak zuekin. Jesu Kristo gure jaunaren ekarria xampuanen burutik. Eta gaurkoan luzea denez, eserita entzule. Agian Jesus zerrondo errekaz beste batera atera zen bere ikasiekin. Bazenan baratze bat, eta hantxe sartu ziren bera eta bere ikasiak. Judas saltzaileak ere bazekien lekura, maiz lagun baitzen gara Jesus bere ikasiekin. Judas orduan, apaiz nagusien eta farisearen morroi talde bat eta zaintzaile batzuk harturik, han sartu zen argi zuzi eta armekin. Jesusek, uni baitzekien zer zerrokien gainera, bidera ateraka honela esan zion. Noren bila zatuzte. Eta haiek, Nazareteko Jesusen bila, eta Jesusen. Ni naiz. Antzetorren haiekin batean, Judas saltzailearen. Ni naiz esan zienean, atzeraka lurrera erori ziren. Jesusek galdetu zien berriz ere. Noren bila zabiltzate. Eta haiek, Nazareteko Jesusen bila. Jesusek erantzun zien. Esan dizuet, ni naizela, nire bila bazatuzte, utzi ez da izue hau egoten. Horrela bete zen berak esandakoa. Zuk nire ardurapean utzi zenizkidaten artetik, ez dut inorrik. Orduan, Simon Pedro, zeramakien ezpata atera eta apaiz nagusiaren morroia jo zuen, eta eskuineko belarrian piztu zion. Morroi honek Malko zuen izena. Jesusek orduan honela esan zion Pedrori. Sar ezazu ezpata bere zorroan. Ez aldu bada, edan behar, aitak eman didan kaliza. Gudari taldeak, haien agintariek eta gudaren morroiek hartu zuten Jesus eta loturik Anasenera eraman zuten lehenengo. Anasorik Kaifasen aitaginara gabaitzen, eta Kaifas bera urte hartako apaiz nagusia. Eta Kaifasen gainera judutatei harako konsekura eman ziena, hobe da gizon bakarra hiltzea egiaren. Simon Pedro eta beste ikasle bat Jesusen atzetik zihoazen. Beste ikasle hori apaiz nagusiaren ezaguna zen, eta Jesusekin batean apaiz nagusiaren jauregia sartu zen. Pedro berriz atarian begitu zen. Atera zen beste ikasle hori apaiz nagusiaren ezaguna alegia, neskame arrazaiaren hitz egin zion, eta Pedro barrura sartzen zuen. Neskame arrazaiak orduan esan zion Pedrori. Zu ere ez horrezetan, pero gizon horren ikasle? Eta Pedro, ni ez. Morroiak eta zerbitzariak sua piztu eta berotzen zeuden, hotz baitzen. Pedro ere hantxe zegoen bestekin batean zutik berotzen. Apaiz nagusiak bere ikasleen eta bere erakutsien batera egin zion Jesusi. Eta Jesusek erantzun. Nik mundu guztiaren aurrean ez egin dut. Sinagogan eta jauretxean, udutar guztiak biltzen diren lekuan, erakutsi dut nik beti, eta ez dut ezer esan.
Zergatik galdetzen didazuneri, galde ezaiezu nire entzunei zer esan dienan, berek dakite nik esan dagoa. Hori esan bezain laster, antzegoen horrek batek masariko bat eman zion esanez. Horrela erantzuten dut apaiz nagusiari. Eta Jesusek, Gaizki hitz egin badut, esaidazu zertan, baina on hitz egin badut, zergatik jotzen duzu. orduan Anasek Kaifas apaiz nagusiarengana bidali zuen lotuta. Antzegoen zutik Simon Pedro berotzen eta esan zioten. Zu ere zantzara horren ikasleetakoa? Pedro ukatu egin zuen esanez. Ez, ni ez. Apaiz nagusiaren zerbitzari batek, Pedro belarria guztu zionaren ari batek esan zion. Ez dut ezaitu bada nire honen ikusi berarekin baratzean? Pedro berriz ere ukatu egin zuen, eta berehala jo zuen oilara. Kaifasen etxetik auzitegira eraman zuten Jesus. Eguna aurkitzen hasi zuen, eta haiek ez ziren auzitegian sartu, beren buruak ez kutsatzeagatik, Paskua afaria egin ahal izan zezaten. Atera zen Pilato haiek zeuden lekuraino eta esan ziren. Zer salatuko zaratzen gizon honentzat? Eta haiek, Gaizki ez balitz, ez denizuk ekarriko. eta Pilato, Eramazue zegoekin eta epaik ez zegoen ez. judutaren orduan. Guk ez dugu inor hiltzeko eskubiderik. Horrela ere zen Jesusek abezarotik esandakoa, nolako heriotza zirkozen alegia. Sartu zen berriz Pilato auzitegira, begitu zen Jesusi eta esan zion. Zu judutaren erretratzea? Jesusek erantzun. Zure buruz galdetzen aldiazu hori, ala besteren batek esan dizu niretzat. Pilato, Judutora oten naiz bada ni, zure herritarreken apaiz nagusiek ekarri zaitezten igana. Zer egin dizu? Jesusek orduan. Nire erregitza, ez da mundu hontakoa. Mundu hontakoa balitz nire erregitza, nire zaitzaileek gogor egingo luketen, ni judutaren esku geldik ez mendi. Nire erregitza ordea ez da hemengoa. Pilato, Ere bezala beraz? Jesusek erantzun zion. Zer horrek diozu, errege naiz, hortarako jaioa naiz, eta hortarako etorria mundura egiari aitormen egiteko. Egiaren arenak entzuten du nire hitza. Pilato orduan. Zer da egia? Hori esan da, berriz ere judutaren atera eta esan zien. Nik ez dut errorik aurkitzen izan dut. Baina, ordura da zuen artean, Paskoan, gaizkile bat askatzea. Nahi alduzu judutaren berrera askatzea? Haiek berriz beharraka. Ez hori, Barrabas baizik. Barrabasan lagunak zen. Pilato orduan Jesus hartu eta zigorkatzeko agindu zuen. Eta gutariek arantzazko goroia egin eta buruan ezarri zioten. Eta soldata gainean burburazko soinenekoa jantzi eta erdi-erdian harturik honela esaten zioten. Agur, judutaren errege. Eta masaileko ere bitiken. Aterezen Pilato berriz eta honela esan zion judutarrei. Hemen bakarritzen berriz ere gizona du. Jakin dezazuen ez diodara errorik aurkitzen. Ateratzen bada Jesus buruan arantzazko goroia eta soldatan burburazko soinenekoa zuela. Eta Pilato esan zien. Hemen dizue gizona. Apaiz nagusiak eta protagondiak ura ikustean beharrak hasi ziren. Josi hori, josi gurtzean. Pilato ordea. Are zazue eta josi zuen gurtzean. Nik ez diot errorik aurkitzen. Judutaren orduan. Guk badugu legea, eta geure legez egotzen merezi du. Jangoiko erresemen egin batu, ere Pilato hitzoien entzutean gehiago gogotu zen, eta berriz ere auzitegin esatutik honela mintzatu zitzaion Jesusi. nongo zerazu. Baina Jesusek ez zion erantzun. Pilato orduan. Ez aldikazu ez erantzun bai? Ez aldakizu badudala nik eskubidezko askatzeko eta eskubidezko gurtzen josteko? Jesusek orduan. Ez zenuke ere gain horrelako
eta orduz gero ikasleak bere etxean eduki zuen Maria. Gero Jesusek dena zuela egiaztaturik, liburu santua bete zedin honela esan zuen. Egarri naiz. Bazenan ozpinez betetako pitxar bat, eta ozpinetan guztitako belaki bat kainabera kontuaren loturik ezpainetara eman zioten. Ozpina hartu ondoren honela esan zuen Jesusek. Bete da dena. Eta burua mamuturik azken arnasean zuen. Eta orain gure etxo batez, bakoituko gara, gure gauratzen. Eskerrona, Jesusen heriotzak eta Jesusen ekaldiak batez ere majaikoaren maitasuna agertzen digulako. Eta urte entzuten dugu, bai erramoi gandean entzuten ditugu hiru sinoptikoak. Hiru urtetan. A. Urtetan Mateona. B. Urtetan Markosena. Eta C. Urtetan Lukasena. Eta ostira santua berriz entzuten dugu San Juanek idatzitako nekaldiak. Eta denen artean esan genezake hartu ditzazkegula halako detaile gehiago. Eta batez ere gaur egun honetan beti importantena da evangelioa. Apezak esan dezakena, baina askoz ez importanteagoa beti evangelioa jainkoaren hitza delako eta apezak esaten duena izakioaren hitza delako. Baina gaurkoan nik esan duke bereziki. Horregatik hori bakarra aipatuko dut. Eta halako imagina bat aipatuz bukatu ditut nire gaurko hitzak. Eta da, Jesus hor
hitz esan zituen 7 esaldi, Joanen evangelioan 7etako 5 agertzen dira. Gero beste evangelioekin betetzen dira eta 7 dira. Eta bat, eta honekin bukatuko dut, oso polita da, egarri naiz. Jesusek benetako egarria zuen, izugarrizko hipoia jasan da, izugarrizko esan genezake indianak egin behar izan zitu, zegoen egoeran gurutzea bizkar gainean goraino eramateko eta egarri zen. Baina beti ulertu izan duda baita ere, bere egarri hori ez zela bakarra fisikoa, baita ere halako egarri espiritual bat zuela. Gu guztiok salbatzearena, gu guztiok bere ganatzearena, gu guztiok bere maitasuna eta bere gertutasuna senti araztearena. Eta orain segituko dugu gaurko ospakizuna ezberdina da. Ez da meza bat, baizik eta ofizioak edo ez da kontsagraziorik, ohitura zaharra aspalditik izan, ez da kontsagraziorik egiten, eta gaurko ospakizunak lehenengo partea du hitza. Eta bukatuko dugu orain eskariak eginez. Gero, gurutzea adoratuko dugu eta azkeneia komunioa hartuko dugu, baina atzokoa kontsagrazioa. Orduan orain zutik jarrita gure ohitzak egin dugu. Elizaren alde, egin dezagun otoitz, senide maiteo, Jainkoaren Eliza Santuaren alde, gure jaian eta gure jainkoak bakea, batasuna eta laguntza eman dezaizkiola, mundu zabalean guri berriz bizimodu paketsua jainkoa eta ahal guztiena horrezko. Jainko ahal guztidu beti erekoa, Kristorengan herrialde guztia agertu diezu zure handitasuna, zaindu bezazu zure erronkiaren lana, mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizak, sinismenean sendo irau eta zure izena aitor dezan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Aita Santuaren alde, egin dezagun otoitz Frantzisko gure Aita Santuaren alde, gozai mailara deitu duen jainkoak sendo gorde dezadan bere Eliza Santuaren erako, jainkoaren herri santua zuzen dezan. Jainko ahal guztidu beti erekoa, zuk darabizkizu diren guztiak, onartu gure otoitzak eta maitasunez gorde ezazu Aita Santua. Zuk zuzentzen duzun kristau berriak, hartzai honen ardurapean, aurrera egin dezan bere sinismenean, Jesu Kristo jaunaren bitartez. Kristauen batasunaren alde, egin dezagun otoitz, Kristorengan sinisten duten senide guztien alde, egiari jarri dezaioten beren bizitzan, eta gure jaun eta jakoikoak bere eliza bakarrean bildu eta zaindu ditzan. Jainko ahal guztidu beti erekoa, zure seme alaba sakabanatuak bildu egiten dituzu, eta bildutakoak zaindu, begira bihotsunez zure semearen altaldeko ardiei, bataio berak santu egin dituenak, egiazko sinismenak eta maitasunaren lokarriak bat egin ditzan zure eliza bakarrean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Judutaren alde, egin dezagun otoitz judutaren alde, jainko gure jaunak profeten bidez lehenengo hitz egin zion herriaren alde, aurrera egin dezaten beti haren izen santuaren maitasunean eta harekiko elkargoa zintzu gordetzen. Jainko ahal guztidu beti erekoa, Abrahami eta haren ondorengoei eman zenizkien zure agintzariak, entzun errukiz zure elizaren eskariak, behinola zure herri aukeratua izan zena, erospen osora iritsi dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jainkoarengan sinisten ez dutenen alde, egin dezagun otoitz jainkoarengan sinisten ez dutenen alde, beren kontzientziari jarraituz jainkoarengana iritsi daitezen.
Jainko ahal guztidun beti erekoa. Zuk egin dituzu gizon emakume guztiak, beti zure bila ibil daitezen. Eta zuk aurkiturik zuregan atseden izan dezaten, egizu mundu honetako neke eta estualdietan, denek ikus ditzatela zure bihotzonaren ezaugarriak eta zure sinisten duen testigantza horrela pozik aitor dezaten. Zuzerala, egiazko jainko bakarrak eta gizon emakume guztien aita Jesu Kristo gure jaunaren bitartez eta atxeka duen alde senide maiteok egin dezaiogu gure jainko eta ahal guztiunari. Garri dezala mundua oker guztietatik, setan izala gaixoak, ogi eman dezaiela gose direnei, askar dizala espetxeratuak, kateak hautsi, erbesteratuak karriatu, bidez dabiltzanak etxeratu eta historian daudenak salbaditzala. Jainko ahal guztidu beti erekoa, atxekabetuen poza nekatuen indarra. Iritsi ditez zuregana edozein estualditan zuri behiez daudenen eskariak. Beren beharretan, zure errukiaren laguntzak kidezaten Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
azken zatira dut gara. Orain, gure jauna ekarriko dugu sakramiotik, aldarea berriz ere jantziko dugu, eta komunioa hartuko dugu Venezuela. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure era zeruela izena, santu izan beniz bere izana, etorre diz bere eguna, egin egiz bere izan zalan gure ere, emaitu zuzua egunotako horria, markatu gure zorrak, gure ere gure zorrei farkatzen gire ezezero, eta ez atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaituzu bakea gure egunotan. Zure errukien esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorioneko itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostolurei, zure gorputz onak zer izan beti, zure bihotz onari esker, nire gorputzari den babes eta salbameneko eta ez nire uzik eta kalterako. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
misterio honetan parte harturik, beti zure zerbitzari izan gaitezen, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gogorazten dizuet, biharko ospakizuna, biharko gau bila, iluntzeko 8 izango dela. Urte guztien dagoen ospakizunik garrantzia handienekoa da. Biharkoa iluntzeko 8 hemen izango dugu gure parrokian. Jauna zure semearen heriotza ospatu dugu, eta beraren piztuera santuaren zain. Bidan ezaiguzu zure debelikapen ugaria, etor bekigu zure barkamena, emaizu zure poza, sendotu gure sinismena, eta eraman gaitzazu betiko salvamenera, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.